Asteburu euritsu honetarako planik, ez? Ostiral arratsaldean indoor eta asteburuan oro har indoor plan ugari izango ditugu eskualde honetan. Alde batetik ostiral arratsaldean La Granjako Polikiroldegian Laudion Karate Liga Nazionala ospatuko da. Urduñako historiaz gehiago jakiteko bizita gidatua ere izango duzue. Arrespalditzako emakumeen gelan zaintza ikuspegi komunitariotik hitzaldia izango dugu eta amaitzeko Amurrioko antzokian Tor magoaren ikuskizuna. Larun batean, Orozkoko Donibane Aretoan Orozkoko historia eta kondairaz gehiago ezagutzeko hitzaldia izango dugu eta amaitzeko Amurrioko antzokian arima ikuskizuna. Igande goizean, ekitaldi desberdin ditugu, alde batetik Urduñan hegaztiak ezagutzeko bizita gidatua, Reforren Amurrion arku eta tiro txapelketa, eta Arrankudiaga Zoion herri horretako zein Arakaldoko fusilatuei omenaldia egingo diete. Arratsaldean aldiz, 3 ekintza ditugu. Alde batetik Amurrioko antzokian filma, Rally Road Racers filma, bestetik Amurrioko antzokian ere bai, baina berandutxoago Las Chicas Están Bien filma, eta amaitzeko faktoriak bertan, hemen, Larriak azpian dantza performantzea eta Ju irrintzi topaketaren performantzea. Planak hortze dituzu, aiaraldea.eusen ikusgai.